Kaixo ekipo, egunon. Nire izena Jon da, Hernaniko kirolegiko begirala naiz. Eta gaurko honetan pilateseko saio bat ekartzen dizuet, etxean errex-errex egin dezakezuena. Vale. Ez dugu beharko inoko materialikan, bakarrikan gogo pixkan eta ariketa egiteko gogoa. Ok, espero dut gustatzea eta egitea animatzea. Eta gogoratu, mugitu etxean. Gora kolokatuko gara. Alinatuko ditugu, hankak pelbisan nahi durutziko dugu, bale, kurban un bat txiki hori mantenduz. Sorbalak relajatu dauzkagu, belarretatik anuruti. Bizkarraren alineazioa gurekin daukagu. Bale, burua ere alinatua, koronariatik tiratzen egon gorirak bezala jarriko dugu burua. Besoak pixka luzatu aurrea. Eta pixkana ziko gara presarik handabe. Pixkana, bi eskuak gora hartuko dugu arnazka. Eta arnaz agotaz, buelta. Beso luzeak. Sorbalak pixkana pangerotuz. Alina zori galdu gabe. Besoak gora eta atzera hartzen dugu arnaza. Arnaz agotaz. Vuelta. Jarraitu, beste lau. Piskana berotzen. Azkeneko arikikoaz. Eta hanka agituko dizkiogu. Ongi hasiera berdin, arnaz hartuz. Bi eskuak gora eta atzerak eramango ditugu eta arnaz agotatzen bueltatzen direnean, arnaz agotaz, hanka, zerura begira. Artu arnaza, hanka jaisten dugu eta bestea. Piskana hasiko gara aktibaziori bilatzen. Gure zentura pixkana gogortuz, arnaza botatzen dugun bakoitzean. Alineazioa galdu gabe. Bota arnaza, txilora barrura. Jarretu. Hanka gore egotzen dugun bakoitzean, sentitzen dugun nola gure bizkarrezurra. Luraren kontra ipintzen dela, kurban humorari galduz. Eta pixkana presioa sentitzen juten bera. Ongi. Azkena. Oso ondo jarraitu bakarrik eskuak. Eskuak jarraitzen dute bakarrik. Gora datzera arnaz hartuz. Eta arnaz agotaz. Buelta. Beste bat eta gehitzen diogu. Ongi ekipo. Urrengoan eskuak bueltatzen direnean lurrera arnaza botatzen, bi hankak batera gora doazte, eta bertan gelditzen dira eskuak lurraren kontra, eta hemen arnaza hartuz hankak paloietara joazte, da arnaza botaz, puntetara. Artu arnaza hankak taloietara, exhala, puntetara. Retxari gabe, bizkarrezu guztia ondo apoiatuta daukagu. Ongi gehitzen diogu, arnaza botatzen hankak puntetan hau batzenean, buda pixka bat altxako dugu, eta begira da, txirugorera eramango dugu. Arnaza hartuz apoiatu burua hankak taloietara, arnaza botaz, burua betxa, beste bi. Azkena. Onki arnaz hartu zapoiatu burua eta arnaz agotaz, pixkana. Apoiatzen ditugu hankak, alineazioa mantenduz. Jarraitzen dugu presari gabe, garrialdea pixka bat berotzen.
Ogi, arnaz hartuz luzatu, luzatu, luzatu hanka, darnaz agotaz, gora, gora dihoa. Bueltan berdin, arnaz hartuz pixkena pixkan lurrerantz, arnaz agotaz, buelta. Beste hanka, luze, luze, luze arnaz hartuz, bot arnaz eta higo hanka, kontrolatuz mugimendua. Geisten dugu arnaz hartuz, eta gorde. Berriro, gogoratu, berotzeko azela, inengo presorik angabe, baina ja, aktibazioa gurekin daukagu, mugimenduak errexak, berdin arnasa botatzen hanka gore botzen dugunean, kurba lumbar hori galdu egiten dugu. Beste behin. Ongi dipo, bolitan eustenea pixka bat. Masajatzen dugu pixka, presari gabe. Kolokatuz berriro eta beroketaren azkeneko zatira goaz, zuzenean hanka bat gore goko dugu eta bertan utziko dugu. Bertan arnaz hartuz buelta oso bat emango dugu hankari, borobik txiki bat eginez, eta urrengo buelta arnaz agotaz, beste bat buelta oso bat arnaz hartuz eta arnaz agotaz. Borobik txikiak eginez. Besta bera. Buelta oso bat arnaz hartzeko. Beste buelta, arnaz agotatzeko. Aktibazio bilatuz. Ongi, jeisten dugu pixkena pixkananka, beste aigoz, alineazio mantenduz, eta berdin. Buelta sobala arnaz hartuz, beste buelta, arnaz agotaz. Azkene konektikoaz. Bestaldera. Azkeneko errepikapena. Ongi dugu, bestean egoko dugu, bianka gora ditugu, azkeneko bueltara goaz. Eskuak luze, gehildik hartzen dugu arnasa, da arnasa gotaz altxa gura, bizkarra pixka eta eskuak askituz, odola pixka bat mugituz, buelta poliki poliki hartu arnasa, arnasa gotaz. Azkeneko bi, gora gura eta bizkarra. Azkena. Ongi jetxiko ditu hankak, bolitan utxiz, segundu batzuk. Gainean kolokatuko gara etxanda. Bale, besoa luzatuko dugu. Apoiatzen dugu burua. Hankabak, hankak pixka bat jasota dauzkagu. Bale, gorputza zuzen, ez aurreraka, ez da atzeraka erorita. Eskuineko eskua luraren kontra, arrasketari mantenduz, konzentrazio gurekin, da pixkana pixkana hasiko gara, ja, aktibazio gurekin dako agunean, hortxe, alinatzen dugu gorputza, da gauaz, arnaz hartuz luze, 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 luzatzen dugu hanka, eta arnaz agotaz aktibazioa bilatuz, gora, jetxi pixkana pixkana hanka,
eta alma sabotaz, bere tokira. Mugimendu guztiak kontrolatuak dauzkagu. Beste bi. Azkenarekin goaz. Ongi, jeisterakoan arnasa hartuz, baina apoiatu gabe arnasa botaz, bost golpe txiki. Bat, bi, iru, lau, bost. Gelik hartzen dugu arnasa, darnasa botaz, beste bost golpe txiki. Beste bi gehiago. Bikilatzen dugu berria, mugitu ez dabin, kontrol guztia daukagu. Azkenarekin goaz. Ongi jasotzen dugu hanka bere tokira, hanka pixka bat errekuperatuz, besoarekin joko gara. Besoa gore goko dugu zuzen, eta bertan hasiko gara. Arnasa hartuz eskua atzera, antzera mango dugu. Arnasa hartuz, arnasa botaz, paralelo eskua luze, buelta, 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 bere tokira. Berriro, arnasa hartuz atzera, eta arnasa botatzen hasten garenean, zirkulu hori eginez. Bere tokira. Azkenekoarekin goaz. Ongi, hankak eta eskua kombinatuko ditugu. Arnasa hartuz, luze hanka eskua atzerak aramanez. Eta arnasa botaz, buelte eskua. Hanka gora eta berak etxiz. Berdin, arnasa hartuz, luze. Azkena. Ongi, pixkena, pixkena jetxiko dugu eskua. Buelta erdi emango dugu. Buruz bela jarriko gara. Kolokatuko dugu eskuak ukalondoak zabatuta. Buruak kopetaren azpian. Eta hemendik, geldi hartuko dugu arnasa, eta arnasa botatzerakoan, kopeta gorantz altxatuz, begirada jarraitzen du eskuetara, lumbarrak pixka bat aktibatuz, arnasa hartuz jetxi kopeta lurrerantz, eta arnasa botaz, altxaburua, beste bi. Ongi, hanka agituko dizkegu. Burua altxatzen dugun bakoitzean, arnasa botatzen, hanka osoa, zuzen, gora altxat, ja glutea baiak klikatzen hasten dugu. Jetxi hanka apoiatu burua. Arnasa botaz, beste hanka. Jarraituz. Aktibazioa aztu gabe. Azken errepikapena eta eskua gehituko dizkiogu. Ongi, burua eta hanka altxatzen dugun bakoitzean, kontrako eskua lurretik, luze aurrera, lurrarekiko kontaktua mantenduz, jetxi hanka, bueltatu eskua eta apoiatu burua,
Eta arna sabotaz, bestaldea. Bale, begira da, mantendu betik lurrerantz, burua altxabe. Aktiba zein dartxu. Segundu bat mantentzen dugu. Beste den bakuita. Azkena. Ongi. Pixkana, pixkana. Eskuak gularraren aldamenera eramanez. Indar pixkat eginez. Zatuz. Poliki, poliki, eskuineko aldearen gainean kolokatuko gara. Arigatuko dugu gorputza berriro. Hankak pixka bat jasota. Bizkarra zuzen, ezkerreko eskua lurrerean daukago apoiatua. Nahi badugu eskua luzatua edo pixka bat jasota, erosoena dodena. Eta bestaldearekin hasiko gara, gorputza ondo alineatua, eta hankarekin bakarrik, arnasa hartuz luze hanka, eta arnasa botaz, gora, jetxi pixkana arnasa hartuz, da arnasa botaz txirborra barrurak aktibatuz, fuerte gure zentro hori, sensazioa gehiago handitzeko nahi bain badugu, eskua, triparen gainean jartzen dugu, txilborraren ondoan, gure aktibazioa sentitzeko, vigilatzen dugu gerria, mugitu ez dabin, mugimendu guztiak kontrolatuak, azkenekoarekin goaz, ongi, jeisterakoan arnasa hartuz, baina bertan uzten dugu arnasa botatzen, bost golpi txiki ematen. Gelik hartzen dugu arnasa, arnasa botaz, bost golpi txiki. Beste bigiago. Azkena. Ongi, pixkana hanka jasotzen dugu bere tokian. Ezkerreko eskua gora egoz, eta eskuarekin goaz. Arnasa hartuz atzera ematen dugu eskua, eta arnasa botatzen hasten garenean aktibazioarekin batera. Eskua luz, eboro biloso eginez, gerriraino eta gerritikan, gora bueltatu arte. Berdin, hartu arnasa atzera, sorbalda guztia ondo mugituz, alineazioa mantentzen dugu. Azkenarekin goaz. Ongi. Beste behin. Ongi, eta eskuak eta hankak batuko ditugu. Arnasa hartuz eskua atzera eta hanka luze. Eta arnasa botaz. Buelta. Hanka gora. Eta jetxiz. Berdin. Luze hartu arnasa. Eta arnasa botaz. Gora hanka. Azkeneko bi. Azkeneko arekin goaz. Ongi,
eskua jetxiko dugu, beste bueltara horre matera mamo dugu. Berriro, buruz bera kolokatuko gara. Eta horrengo honetan pixka garatuko dugu. Posizio berbera, burua apoiatua. Eta horrein, denbora guztian, kopeta eskuen gandean apoiatuta dukiko dugu. Arnasketa mantenduz, hanke bingoaz. Gehelik hartuko dugu arnasa, eta arnasa gotaz bi belaunak gora, eta ostipo txikiak emanez. Igerien bezala. Jetxi hankak lurrera hartu arnasa. Eta arnasa gotaz, gora eta estindu. Beste bi gehiago. Fijatu hankak gora belaunak igoz, glutea ondo aktibatuz. Eta ostiko txikiak emanez. Mugimendua gerretik handator, eh? Belauretatik handez, gerretik handator. Azkena. Ongi, eskuak gehituko dizkiogu. Hankak gora astinduz, eskuak luze aurrera. Jetxi hankak eta eskuak gorde. Besterekin goaz, luze aurrera. Jarraitzen dugu. Kena. Ongi pixka bat luzatuz. Eskuekin gora. Pixka bat zabaluko ditugu, eta poliki, eskuak hanka baten bila. Gola eta hanka beste aldean. Eltirantz besoak. Ongi, belauneko jarriko gara berriro. Ipurria taloetera emanez, esku bat luzatuz, beste adizkarreran. Pixkana gora. Eskua, ezkerra luze, pausun txikian dumanez. Gualtatuz, gora egoz. Askatuz. Gora, alde batera. Beste aldera. Ongi eskua jetxiz. Belamata aurreratuz. Jalatzen dugu hanka.
txikiak. Bestaldera. Oso, ekipo. Eta honekin, bukatzen dugu.